Bai, bueno, ez dut ezer esan, ez dagolako erantzun definitibo bat, orduan esan leike, bueno, badakigula hemendik egun batzuetara ba, beste momentu berzi baten edo beste diferente baten egongo garela, eta gauza generaleak konkretu, oso konkretu ez izan arren, ba, zango neuke ba, atletiren partez, uste dut amabost hilabeteko prozesu honetan, badana ipini dugula berton gelditzeko jokalaria. Heldu garela, uste dugu, ba, situazio batera, ba ez dakit definitiboa izango badana da ez, baina uste dut izan leikela topateko leku batera heldu garela, baina azken baten orain dela hile bat edo hile bat baino gehiago heldu ginen ba, leku horretara, baina berak pausua eman behar dau, da erantzun behar dau, baikorra nahi badau Atletikaz berritzea kontratua, ala ez. Eta badakigu, ba, hemendik aurrera, berak legez alduela Atletiren eskaintza hori baloratu eta beste batzuk ere bai.